herritarren eskubideak bermatu beharrean, finantza krisiak eragindako murrizketen aldeko jarrera erakutsi dabe estatuak, erakundeek eta politikariek. Bizitzaren iraunkortasuna arriskuan jartzen dauen krisia da hau. Balore ekonomikoa da mundu mailako gizartearen etorkizuna bideratzen dauen irizpide nagusia. Eta agintekeriaz, zein indarkeriaz baliatuz, gizagarapen bultzatzen daben beste edozein balore menperatu egiten dabe. Agintekeria sexista, kultura patriarkalaren egiturazko osagaia da. Eta testu inguru normalizatu bat eraikitzen dau andrak erailtzeko. Izan ere, aurtengo lehen 2 hilabeteetan 10 andra hil egin dabez. Testu inguru honetan, pobreziaren feminizazioa justifikatzen da. Era berean, bizi irauteko eta premia gorrian dagozenen prostituzioa ere bultzatzen da.